Alardeekin jarraituko dugu, kasu honetan alarde tradizionalarekin, eta begirada ezberdin bat emango diogu aurten, horretarako alardearen inguruan lan egiten duten emakume elkarteei ahotsa eman nahi izan diegu, eta kasu honetan Gordezan elkartetik Amaia Lera dugu gurekin, eta bestetik Mugarriluze elkartetik Ixaro Ugarte. Beraz, lehenik eta behin neskak elkarrizketarekin hasteko konta iguazue zein testuingurutan edo pixka bat konta iguazue nola sortu ziran elkarte hauek. Bueno, Mugarriluze sortu zen 2015garren urtean, eta ideia sortu zen ordura arte ja auzoko emakume asko egoten ziren Olaberria konpainiari laguntzen, eta idea hori planteatu zen, ikusi zen, jendeari gustatu zitzaiola, eta talde txiki bat sortu zenez, erabaki zen elkartea sortzea, eta hortik aurrera, ja poliki poliki, 10 urtetan handitzen joan da, eta gaur egun arte. Eta Gordezan elkartea, pixkat lehenago sortu zen, 10 urte lehenago, ez hainbeste. Gu 2007an sortu ginen, ofizialki, baina egia da urtebete lehenago, 2006an, Anakako konpainiak ehun eta hogeita bosgarren urteurrena ospatu zuela, eta urte hartan emakume askok lagundu genuen, parte hartzeko konpainiak antolatutako gauzetan. Orduan, talde polita sortu zen, emakume asko geunden, eta esan genuen zergatik ez dugu jarraituko urtez urte zerbaitetan laguntzen. Eta horrela, 2007an sortu zen. Hori da, konta iguazue pixka bat, zein da urtean zehar egiten duzuen lana, izan ere askotan ezkutuan gelditzen den lana izaten da, eta pixka bat konta iguazue zertan aritzen zareten normalean. Gure kasuan parte hartzen dugu lau ekintzetan, gehien bat, eta egiten duguna beti egiten dugu konpainiarekin batera elkarlanean. Eta lau ekintza horiek dire alde batetik alardealdia, hor egoten gara, bileretan, antolakuntzan, eta gero egunan bertan, Larrendiko arean egoten gara taloak egiten. Gero, duela urte batzutatik hasi ginen Olaberrian bisita bat antolatzen, alardealdiaren hurrengo asteburuan, pixkat, auzoko mugak ezagutzeko, eta hor ere konpainiarekin batera, egun hori prestatzen, eta gero egunan bertan, hamaiketako bat eta prestatzen dugu. Gero, ensaio garaia denean egiten da Olaberrian, haurrentzako marrazki lehiaketa bat, eta hor, gero, marrazki lehiaketa eta gero, egiten da desfile txiki bat Olaberriatik Larrendira, eta hor haurrak ere ateratzen dira, eta orduan, egoten gara bandak egiten neskentzako, kantinarekin joateko eta hala. Eta gero daukagu laugarren ekintza bat, ez dagoela alardearekin lotuta, dela, Olentzeroen, etorrera, antolatzen dugula ere urtero. Eta hori, hor ere konpainiarekin batera dena prestatzen. Eta zuen kasuan? Gure kasuan hasi ginenean oso oso indartsu hasi ginen, eta pentsatu genuen, San Martzial egun horietaz gain, nahi genuela urtean zehar zerbait egin pixkat kohesioa eta lortzeko gure auzoan, emakumeen artean, haurrekin ere. Orduan izan genuen, ostiralero ludoteka bat, izan genuen pilates ikastaroak, hitzaldi asko, osasunarekin lotutakoak, sukaldaritzarekin, denetarik. Baina egia da, pixkanaka, pixkanaka gauza horiek ja baztertzen joan garela, eta ja mugatu gera, pixkat zentratu gera San Martzialetan, hori delako azken finean elkartzen gaituena eta elkarteari, ez dakit, ez, elkartearen ezaugarri nagusia, ez? Orduan, guk ere parte hartzen dugu alardealdiko antolakuntza talde horretan, eskulanak egin izan ditugu bertan saltzeko alardealdia egunean, eta batez ere, alardealdia egunean lan egiten dugu gaur egun. Horixe da, ikusten dugu egiten duzuen lana urte guztian zehar luzatzen dela, ez bakarrik San Martzialetan, eta gainera askotan ezkutuan gelditzen den lana dela, ez? Nola kudeatzen duzue edo nola antolatzen zarete urtean zehar? Ez dakit bilerak egiten dituzuen, pixka bat noiz hasten zareten guztia prestatzen? Guk, denek bezala pentsatzen dut, gu daukagu talde bat, eta talde horren barruan dago komisio bat, 8 pertsonez osatua, orduan komisioa bai biltzen da gehiagotan, ez dakit, urtean 3-4 aldiz. Eta gero, urtean behin gutxienez egiten dugu asanblada bat, talde guztiarekin batera, pixka bat, ikusteko elkartea nola dijoan, eta, ze lanekin jarraituko dugun, eta listo. Gurea nahiko improvisatua da, badaukagu batzorde bat, baina egia esan, rotatuz joan gera, egon dira bi emakume, Junkal Rekarte eta Junkal Elizalde urte askotan, ordezkari bezala alardealdiko batzorde horretan, Gordezanen izenean, eta orain Arantxa Vazquez eta ni gaude. Orduan guk egiten duguna da pixka bat gure esperientzia alardealdia egunean. ba, izan ditugun gorabeherak edo pixkat hor azaldu batzorde horretan eta saiatu ba, urtez urte hobetzen. Eta hori, egia esan gero Gordezanekoekin telefono bidez, osea ez dugu bilerarik egin urtean zehar, baina datorren astean egingo dugu ja ezohiko batzar orokor bat, eta hor ja finkatuko dugu pixkat guztion eginkizuna eta lanerako txandak eta abar. Aipatu behar dugu ere, askotan elkarte hauen barnean, ba, kantinera izandako, ba, neskak edo emakumeak dauela, azken finean, ba, alardearekin lotura hori jarraitzeko ba, beste bide bat da, ez? Laguntzeko eta, ba, ekarpena egiteko beste modu bat azken finean, ez? Bai, gure kasuan, bueno, adin guztietako jendea dago, kantinerak izan direnak, ez direnak izan, eta bueno, egia esan taldea zentzu hortan oso anitza da. Gurean ere, eta gustatuko litzaiguke jendeak ere argiago izatea, hori ez dela kantinera talde bat, hemen edozein emakume ongi etorria dela, eta eskertuko dugula gainera jendea hurbiltzea, ba, baldintza bakarra da alardea maitatzea eta lan egiteko prest egotea. Horixe galdetu behar nizuen, ez dakit elkarte hauetara batzeko aukerarik dagoen, beharrik al duzuen, edo pixka bat, ba, nola lagundu dezakeen jendeak. Bai, gure kasuan bai, oraintxe bertan, ba, orain dela 2 aste gehitu dira bi neska berri, orduan, bueno, ba, Maiek esan duen bezala, talde hau irekia da, guk, bueno, esplikatzen dugu gutxi gora zer egiten dugun, eta interesatuenek, ba, ongi etorria izango da. Gurekin gauza bera. Beti azkenean badago ezagunen bat, ez? Norbaiten bitartez guregana jotzeko orduan edonork, gurekin harremanetan jarri nahi badu, ba, alardealdia egunean merchandising postuetan egongo gera, bai Ficoban, bai Urdanibia plazan eta baita Larrendiko umeen area edo gune horretan ere, eta hor, ba, hurbiltzeko eta lasai-lasai, ba, hori jarriko gera beraiekin. Horixe da, eta konta iguzu, aurtengo San Martzialetarako antolatutako ekintzak zeintzuk izango dira, edo pixka bat amaiera moduan, ba, nola begiratzen duzuen zuen elkarteetatik aurtengo jaietara? Ba, gure kasuan betikoa. Lau ekintza horietatik alardeakin lotu dauden hiruak egingo ditugu. Alardealdiakin bai igual da gehien sartzen garena, azkenean bilera gehiago dire eta ia urte osoa pasatzen dugu hortan. Eta gero, ba, beste bi ekintzak nola urtero egite ditugun, ba, ja gutxi gora behera badakigu nola antolatu behar garen, eta, bueno, egia esan da, errexa ateratzen dire. Eta gure kasuan, ba, bueno, aspalditik gabiltza merchandising postuetan saltzen, baina, bueno, ez genuen nola, ez dakit nola esan, lan egiteko modu, ai, ez dakit nola esan, zorrotz bat, ez? Ba, pixka bat, bueno, nahiko inprobisatu, lehen esan dudan bezala eskulanak egiten genituen, gero zenbait gauza erosten ziren, eta aurten saiatu gera, bueno, ba, sortu da merchandising batzorde bat, hor batzorde horretan Arantxa eta biok gaude Gordezanen izenean, baina badaude beste pertsona batzuk ere adituak direnak, ba, diseinu grafikoan edo, kontabilitatean, horrelako gauzetan, eta denon artean ari gera, pues, pixka bat nahi dugu zorroztasun handiz, gai hau landu, ikusi, ba, hori, ba, zer saltzen den, zer erosten den, zer, ba, bueno, ba, pixka bat, gure baliabideak hobeto erabili eta bueno, gauzak hobeto egin. Ba, bikain neskak, eskerrik asko partekatutako guztiarengatik eta zuen esperientzia kontatzeagatik. Mila esker. Bai. Zuri. Pues ahora vamos a continuar hablando de las asociaciones de mujeres que trabajan en torno al alarde tradicional y en este caso lo hacemos con Eider Paternain, que viene en representación de Emakume Irundarrak, y también tenemos con nosotros a Anaitz Elbusto, que en este caso viene representando a Pagoki. Entonces lo primero, chicas, al igual que hemos hecho antes, contarnos un poco cuál es el contexto de la creación de estas asociaciones, un poco cómo empezó todo y con qué objetivos se crearon. Vale, pues bueno, Pagoki nació en 1998, ¿vale? Y se dedica principalmente a la rememoración del acto de las antorcheras, ¿vale? Entonces, bueno, pues, nuestra dedicación y nuestro aporte al alarde tradicional, pues es rememorar la figura que tuvo, la mujer, ¿vale? En, el día previo a la batalla de San Marcial de 1522, ¿vale? En la que, bueno, pues las mujeres, para contribuir en la ayuda a los soldados, pues decidieron vestirse de negros y tanto mujeres como niños, pues decidieron partir, con ropa oscura, ¿vale? Hacer el camino real, portando antorchas y portando unos cocos para, hacer un poco, imitar el sonido de los cascos de los caballos y despistar a los soldados. ¿Y en vuestro caso? Pues nosotras, nos formamos porque, bueno, el alarde necesitaba una ayuda hace 26 años. Y bueno, pues se crearon primero unas banderas así que son bastante famosas y pues un poco para contribuir, ¿no?, a que ya que necesitaba dinero nuestro alarde, se apoyó mucho el alarde en esas cosas que nosotras fuimos haciendo, las banderas, los talos que hacemos hoy en día en Moscú. Muy bien, y contarnos un poco cuál es el trabajo que realizan estas asociaciones a lo largo del año, porque aunque el mes de junio es el mes central, digamos, imagino que el trabajo se extiende mucho más allá, ¿no? Sí, bueno, nosotras realizamos reuniones cada cierto tiempo para, pues bueno, hablar un poco de cómo vamos a preparar tanto el alarde al día como el día 29 de junio, que es nuestra actuación más importante dentro de las fiestas, y luego pues bueno, vamos haciendo reuniones a lo largo del año en las que vamos pues bueno, viendo un poco cómo va evolucionando la asociación y bueno, cómo podemos trabajar para poder mejorar nuestros aportes al final a la asociación. Y bueno, nosotras en principio estamos en dos puestos. El primer puesto del principio del camino del alarde al día, donde se reparten las pegatinas y a veces los tickets. Y luego pues, en nuestro acto principal, que son los talos en la plaza Urdanibia. Y nada, eso, bueno, y luego sí que solemos hacer reuniones para valorar un poco cómo ha salido, cómo no, si podemos juntar a más gente. Eso es, me imagino que dentro de estas asociaciones habrá muchas mujeres que hayan sido cantineras dentro del alarde, pero también habrá algunas que no. Contarnos un poco cuántas sois, de cómo os organizáis dentro de la asociación y un poco si estáis abiertas a más gente. Sí, bueno, en nuestro caso, formamos una sociedad de mujeres, exclusivamente de mujeres, que apoyen, nuestro punto de vista tradicional acerca de la mujer y, bueno, su papel como antorchera en aquella batalla. Entonces, bueno, formamos una junta directiva y luego, pues bueno, tenemos mujeres inscritas y, bueno, pues vamos haciendo, vamos dando comunicados en prensa para hacernos conocer, estamos activas en redes sociales también. Y bueno, luego también en el Alarde al Día, tenemos un puesto, ¿vale?, que suele estar junto a la zona de los niños y después a la tarde nos ocupamos de la chocolatada allí abajo, en Ficoba. Y bueno, a lo largo del año pues vamos dando noticias acerca de nuestras reuniones y quien quiera venir, pues bueno, que siempre será bienvenido. ¿En vuestro caso? En nuestro caso, pues ahora mismo estamos 35 mujeres de todas las edades, desde la más mayor que tendrá, pues, alrededor de 80 y hasta niños pequeños que nos vienen a ayudar a hacer los talos. Y nada, en principio estamos súper abiertas a, que venga gente a ayudarnos, ya que siempre las manos nunca faltan. Y nos damos a conocer un poco como podemos, todavía redes sociales no tenemos, pero se nos puede escribir al email y estamos completamente abiertas a que venga todo el mundo que quiera. Eso es, al final es un trabajo que muchas veces no se ve, ya que se realiza en un segundo plano, pero al final es otra manera de aportar y de apoyar el alarde, ¿no? Eso es, nuestra finalidad es aportar nuestro granito de arena para impulsar todo aquello concerniente al alarde tradicional, a las fiestas y a lo que nosotros entendemos por la tradición, nuestro vínculo va por ahí, va por ese camino. Pues nosotras al final también somos alarde, por lo tanto, no es tanto contribuir, sino que nosotras también somos parte de ello, ¿no? Que les ayudamos y les apoyamos y que, es una cosa muy a tener en cuenta, que estamos allí y que nosotras también somos un papel importante. Y ya por último, contadme un poco de cara a las fiestas de este año, eso, ya me habéis dicho un poco, me habéis adelantado cuáles van a ser los actos que vais a organizar, pero ¿qué esperáis de las fiestas de este año o cómo esperáis vivirlas? Bueno, pues más o menos, como más o menos siempre las hemos vivido, El Alarde es un momento bonito en el que nosotras también, pues, tenemos nuestro espacio para darnos a conocer y para llegar a más gente. Al final, pues creo que puede ser, bueno, creo que es un medio interesante porque somos un poco aquellos que impulsamos y ayudamos a que el alarde siga funcionando. Entonces, pues bueno, nos gusta contribuir con eso, pues eso, darnos a conocer, que cualquiera que tenga, pues se puede pasar por nuestro puesto, nos puede preguntar, pedir información, se pueden hacer socias, bueno, un poquito así. Y cara al 29 de junio yo lo vivo con mucha expectación, con mucho nerviosismo e ilusión. Y bueno, me encanta ese momento de verme en el espejo, vestida con el traje de antorchera, bueno, se me están poniendo los pelos de punta. Me encanta ese momento y la verdad es que cada año lo vivo con mayor felicidad. Y nosotras nada, estaremos ahí en el Alarde al Día apoyando como siempre. Seguramente el día 29 muchas de nosotras también salimos con las antorcheras y el día 30 con toda la ilusión del mundo, igual que todos los años. Y nada, que estáis invitados todos a venir y a contribuir. Perfecto, chicas, pues muchas gracias por todo lo que nos habéis compartido, así que eskerrik asko y a disfrutar. Gracias. Zuri.